Hirugarren istorioa. Napoliko erreginak bere senar Alfonsek egin hobenagatik mendekua hartu zuen gizon batekin, zeinaren Andrearekin baitzebilen errege. Harreman horrek beren bizitza osoan iraun zuen, eta erregek ez zuen sekula susmorik izan. Hala bada Andereok eta inbidiaz erreparatzen baitiot istorio honetako gizonaren zoriari, erranen dizuet bazela Napoli hirian Alfonse erregeren garaian, zeinaren lizunkeria baitzen haren erresumaren zetroa, jaun zintzo bat, hain honest, atsegin eta eder, zeinari zituen doainengatik agure batek alaba eman baitzion, ezkontzaz. Senarraren pareko hura ere, edertasunean eta doainetan. Bien arteko maitasuna handia izan zen, harik eta inauteri batzuetan errege, maskaratuta, etxez etxe ibili zen arte. Jende oro, hari ahalik eta abegirik onena egiten ahalegintzen zela. Eta gizon atsegin horrenera iritsi zelarik, bertze inon baino hobeki tratatu zuten. Opazizkioten gozo, xantre, musika, eta bai erregek sekula ikusia uste zuen emaztekirik ederrena zela medio ere. Eta jaiaren amaieran, senarrarekin batera kantu bat kantatu zuen, halako graziarekin non areagotu egin baitzen bere edertasuna. Erregek, gorputz batean hainbertze doain ikusita, ez zuen hain gustuko senarraren eta emaztearen artean ikusten zuen harmonia hura, eta nola hausten ahal zuen pentsatzen hasi zen. Zailtasunik handiena bien artean ikusten zuen txera handia zen, eta bere bihotzean zuen grina hura ahalik eta gordeen eramaten ahalegindu zen. Baina, neurri batean arintzearren, Napoliko jaun eta andre guztientzako jai ugari ematen zituen, zeinetan ez zituzten alde batera uzten gizona eta haren emaztea. Gizonak sinetsi nahi duena sinesteko joera izan ohi duenez, erregeri iduri zitzaion dama haren begiek agintzen ziotela gertakari honik, senarraren presentziak hori galarazten ez bazuen beti ere. Eta zuzen ote zegoen egiaztatzearren, senarra bizpahiru astez Erromara bidali zuen bidaian. Senarra kanpora orduko, emazteak atsekabe handia hartu zuen, ordura arte inoiz ez baitzen harengandik bere izegon. Eta erregek ahalik eta gehienetan konsolatu zuen, gogatze ezti, erakusgarri eta oparien bidez. Eta gisa horretan, emaztekia konsolatua ez ezik, senarraren absentziaz kontentere egon zen. Eta hura itzultzekoa zen 3 asteak baino lehenago, hain amoros zegoen erregez, non senarraren itzulerak haren joanak bezain gogaitua baitzeukan. Eta erregeren presentzia ez galtzearren, elkarrekin adostu zuten, ezen senarrak bere landetxeetara alde egiten zuelarik, emaztekiak gaztigatuko ziola erregeri, eta hura ziurrenik etorri ahal izanen zitzaiola gordean, hartara damaren ohorea, zeinari bere kontzientziari baino beldurra handiagoa baitzion, salbu utziz. Itxaropen horretan arras pozik geratu zen emaztekia, eta senarra iritsi zelarik, halako abegi bikaina egin zion, non hark, naiz eta entzuna zuen bere absentzian errege gibeletik zebilkiola Andreari, ez zuen deusen susmorik izan. Baina, denboraren poderioz, azaleratzen hasi zen estaltzeko hain zaila zena, halako moduz non senarra egia susmatzen hasi baitzen. Eta zelatan jarri zen, harik eta susmoa ia ziurtatzera heldu zen arte. Laido egiten ari zitzaion hark ordea, berako hartu zelako alegia egiten bazuen kalte handiagorik eginen zion beldurrez, ez ikusiarena egitea deliberatu zuen. Izan ere, hobe zuen bizirik irautea, mutur salda batzuk gorabera, bereganako batere maitasunik ez zuen emaztekiarengatik bizia menturatzea baino. Nola nahi ere, erabaki zuen ordaina ematea, posible bazen behintzat.
Eta jakitun, emaztekiak maiz, amodioak baino gehiago mugiarazten dituela isiak, bihotz handi eta honekoen kasuan batik bat, ausartu zen egun batez erreginarengana jotzen, eta adierazi zion erruki zuela, ikusirik senarrak ez zuela berak merezi zuen moduan maite. Erreginak, bai baitzekien zerbait erregeren eta haren emaztearen artekoaz, erran zion. Ezin ditut ohorea eta plazera batera ukan. Ongi dakit ohorea neuk dudala, bertze batek plazera jasotzen duen bitartean. Baina oro bat dakit plazera duen hark ez duela nik dudan ohorea. Gizonak, ederki aditu baitzuen norengatik errana ziren hitzaiek, iardetsi zion. Ene anderea, ohorea zeurekin duzu, etxe honekoa baitzara, eta zure noblezia ezin liteke handiagoa izan, erregina zein enperatriz izanik ere. Baina zure edertasunak, graziak eta zintzotasunak halako atseginak merezi ditu, non zuri dagokizunak kentzen dizunak, makur handiagoa egiten baitio bere buruari, zuri baino. Izan ere, lotsa bilakatzen den loria baten truk, zeuk edo erreinu honetako edozein damak izaten alukeen bezain bat plazer galtzen baitu. Eta erraten aldizuten anderea, erregek bere koroa burutik erantziko balu, elidakera deus kenduko niri, emazteki bati atsegin emateko kontuan. Izan ere, segur bai naiz, zu bezain persona zintzoa asebetetzeko, nahiago izanen lukeela bere izaeraren partez nirea izan. Erreginak irriz erantzun zion. Baliteke erregeren izaera aulagoa izatea zurea baino, baina haren amodioak bete egiten nau, eta nahiago dut bertze edozein baino. Gizonak erran zion. Ene anderea, hala balitz ez zintuzket erruki izanen, zeren ongi baitakit zure bihotzeko maitasun zintzoak oso pozik jarriko zintuzkeela. Erregeren bihotzean antzekorik kausituko balu. Baina jainkoak ongi begiratzen zaitu ez dezazun ura zure lurreko jainko bihur. Ez baituzu harengan nahi zenukeena kausitzen. Aitortzen dizut, erran zuen erreginak, ari diodan amodioa hain dela handia, non nirea ez den bertze inoren bihotzean ezin baita parekorik kausitu. Barkai ezadazu ene anderea, erran zion gizonak. Ez duzu ongi harakatu diren bihotz guztien amodioa. Zeren ausartzen bainaiz erratera badela zu maite zaituenik, eta hain da handia eta eramanezina maitasun hori, zurea haren ondoan ez baita deus. Eta erregek zuri dizuna hutsegiten ikusirik, harena halako moduan hazi eta handitzen da, non zuk atsegin bazenu galtzen duzun guztiaren ordaina jasoko baitzenuke. Erregina, gizonaren hitzei eta haren begitarteari behatuz, sinesten hasi zen hitzaiek bihotzaren barrenetik sortua zirela, eta oroitu zuen nola jaun hori aspaldi, bere zerbitzura jartzen ahalegindua zen, halako atxikimenduz non malenkonia jo baitzuen. Eta berak, orduan emaztearengatik izanen zela pentsatu arren, irmoki sinesten zuen orain berari zion amodioak sortua zela. Eta horrela, maitasunaren egiak, zeina disimulatzen ez denean agerian geratzen baita, eman zion jende ororen eskutuan zegoenaren segurtasuna. Eta jaunari begiratuz, bere senarra baino askoz ere atseginagoa baitzen, eta ikusiz nola zegoen ura emazteak bazterrutzirik bera erregek nola, senarraren afruntuez eta jelosiaz lehertzear, eta gizonaren amodioak akuilaturik, honela ekin zion, malkoak begietan eta asperenka. Ene jainkoa, mendekuak lortu beharrote du niregan ezein amodiok ezin izan duena? Gizonak, ongi aditu zaren errana, erantzun zion. Ene anderea, mendekua eztia da. Etsaia hilgabe zinezko adiskide bati bizia ematen diolarik.
Iduri zait tenorea dela egiak kendiezazun maite ez zaituen horri diozun amodio ergela. Eta maitasun bidezko eta zentzuzko batek usatuko du zuregandik beldurra, zeina ezpaita gokio bihotz handi eta bertutetsu bati. Ea, Anderea, uz dezagun alde batera zure izatearen handitasuna. Eta ohar gaitezen mundu honetan geu garela gehien maite ditugun haien aldetik, gizon emaztekirik tronpatu, traditu eta trufatuenak. Har dezagun mendekua, ene Anderea, ez hainbertze merezi duten ordaina emateko, baizik eta amodio hau kontentatzeko, zeina neure aldetik behintzat ezin baitut hilgabe jasan. Eta uste dut, zure bihotza ez baldin bada harria edo diamantea bezain gogorra behintzat, ezinezkoa dela ez igartzea haziz doan su honen txinpartarik, ezkutatzeko alegin handienak egiten baditut ere. Eta nireganako errukiak, zure amodioa zeriok jota bainaukazu, ez pazaitu ni maitatzera pusatzen, zeureganakoak bederen pusatu behar zintuzke. Izan ere, munduko gizon zintzo ororen bihotzak merezi dituzun hori, haintxe zara betegina, bertze guztiak arbuiatzera eraman zaituen horrek erdeinatua eta abandonatua baitzaude. Erregina, hitzoiek entzutean xoraturik, eta begitarteak bere baitako nahasmendua salatuko zion beldur, jaunaren besoan bermatu eta bere ganberatik gertu zegoen lorategi batera joan zen, non luze promenatu baitzen, hari hitzik errangabe. Baina gizonak, erregina erdi garaitua zuela ikusita, bideskaren muturrera heldurikoan, non inork ezin baitzituen ikusi, aitortu egin zion hain denbora luzez ezkutatua zion maitasuna. Eta, biak bat etorriz, mendekua jokatu zuten, zeinaren pasioa jasanezina izana baitzen. Eta hala, deliberatu zuten gizonak landetxera eta erregek gaztelutik hirira alde egiten zutelarik, gizona gaztelura etorriko zela erreginarengana. Horrela, tronpatzaileak tronpaturik, lau izanen ziren, bik berentzat baino nahi ez zuten plazerean partaide. Hitzarmena eginik, itzuli egin ziren, Andrea bere ganberara eta jauna etxera. Hain kontent biak, non ahantziak baizituzten iragan nahi gabe guztiak. Erregeren eta Andrearen elkartzeak ematen zien beldurra desira bilakatu zen, eta horrek jauna ohi baino sarriago joanarazten zuen bere landetxera. Lego erdira bertzerik ez zegoena. Eta errege, gizona landetxean zela jakin orduko, haren Andrearen gana joaten zen utzi gabe, eta gizonak gaua erortzean gaztelura jotzen zuen erreginaren gana, erregeren lotinan zereginetan. Hain gordean, inorrez baitzen sekula jabetu. Bizimodu honek denbora luze iraun zuen. Baina erregek, persona publikoa izanik, ezin zuen bere maitasuna hain ongi ezkutatu, eta jende oro ohartu zen. Denak urrikaltzen ziren bertze gizonaz, eta mutil bihurri batzuek adarrak egiten zizkioten gibeletik trufaz. Eta bera konturatu egiten zen noski. Baina hain atsegin zuen trufatze hori, bere adarrak erregeren koroa bezain estimatua baitzituen. Erregek, jaunaren emaztearekin zegoen batean, oreinburu bat ikusi zuen haren etxean paratua, eta ezin izan zion irriari eutsi, etxe hartan apaingarri egokia zela erranez. Jaunak, ez baitzen ura baino eskasagoa, testu hau izkiriarazi zuen gainean. Io porto le corna, ciascun lo vede. Matal le porta, que no lo crede. Alegia, nik adarrak daramatzat, hori edonork dakusa, baina oro bat daramatza ez daramatzala uste duenak. Erregek, gizonaren etxera joan eta izkribu paratu berria ikusi zuelarik, erranaiaz galdetu zion jaunari, eta horrela iardetsi zion hark. Erregeren sekretua otseinaren gordean bada, ez dago otseinarena erregeri azaldu beharrik. Baina jakin ezazu adardun guztiek ez dutela kapelarik erazten. Hain dira adarroiek ezti, non ez baitute inor kapela gabetzen.
Eta hala, hainarin eramaten dituzte, non ez baitzaizkie batere axola. Erregek argi eta garbi aditu zuen, hitz horietatik, gizona bazekiela bere aferaren berri, baina inoiz ez zuen susmorik izan. Erreginaren eta jaunaren arteko harremanaz. Izan ere, erregina zenbat eta nahigabetuago agertzen zen, hainbat eta pozago baitzegoen senarraren bizimoduaz. Eta horrela bizi izan ziren, alde batetik zein bertzetik adiskidantzan, zahartzaroa gauzak beren lekuan ezartzera heldu zen arte. Hona hemen andereok, etxenplutzat eta gogo honez dakarkizuedan istorio bat. Zuen senarrek akerradarrez adornatzen zaituztenean, zuek oreinarenez ordain diezaiezuen. Enasuit irriz honela hasi zen. Safredan, nahiko ziur naiz ezen iraganean bezain suar maitatuko bazenu orain, aritzarena bezain adar handiak jasanen zenituzkeela, ordainetan zure gogara itzultzeri bazenu. Baina orain, hilea urdintzen ari zaizun honetan, baduzu tenorea zure desirei atseden emateko. Ene anderea, erran zuen Safredantek. Itxaropena, maite dudanak entzen baditere, eta suhartasuna adinak, ez dago neure esku nahia apaltzea. Alabaina, eta halako desira zintzo batengatik erasiatzen nauzunez, hitza ematen dizut laugarren kontakizunari ekin diezaiozun. Ea baduzun esenplurik nik errana gezurtatzeko. Egia da mintzaldi horretan han ziren emakumeetako bat irri algaraka hasi zela, jakinik Safredanten hitzak bere alde hartzen zituena, ez zuela hark beregatik adarrak, lotsa edo kalteak pairatzeko bezain bat maite. Eta Safredan, ohartu zelarik irriz ari zen hark ongi ulertu ziola, oso pozik jarri eta isildu egin zen. Urrena hitz egin behar zuenak ekin ziezaion. Honela mintzatu zen Enasuit. Andereok, Safredantek eta hemen zaudeten guztio jakin dezazuen, emakume guztiak ez direla berak aipatu erregina hura bezalakoak, ez da zoro eta menturazale orok bere helburua lortzen duenik ere, eta bere asmoetan hutsegin izanaren atsekabea heriotza bera baino makurragotzat jo zuen dama baten iritzia ez ezkutatzearren, kontatuko dizuet istorio bat, baina personen deiturak aipatu gabe. Gertaerok oso berri baitaude oraindik jendearen oroimenean, eta enuke nahi horrela hurbileko haiderik nahigabetzea.